Zaharbiziriken herri baloreak dituen errotuta dagoen eta zaleak lehen planoan kokatzen dituen osasunaren aldeko apustua egiten dugu. Eladio Silbetiren biloba gara, gure helburua argia da, harrobia landuko duen klub baten aldeko apustua egiten dugu, non bazkideak protagonista eta erabakitzaile izango garen osasunaren norabide estrategikoa mantentzeko orduan. Ez da urrutira joan behar Iruñaren tamainako zenbait hirik beren futbol taldeak desagertzen ikusi dituztenak aurkitzeko. Ustezko inbertsio eta pertsonaia hiruren sirena kantuen azpian protagonismo zoroa nahi dutenak. Gure aldetik, osasuna gure bizitzako parte garrantzitsu gisa sentitzen jarraituko dugu. Ezarritako helburuak ahaztu gabe eta konpromisarioen batzar berriaren osaketari begira, hau baita beharrezkoa dugun tresna osasuna egun dena izaten jarrai dezan.